Kaixo, Thingsboarren atal honetan, alarmak eta mezuak sortzen ikasiko dugu. Goazen aurrera. Adibide hau osatzeko, Thingsboarren orain artean jaso ditugun datuetatik temperatura aukeratuko dugu. Eta temperatura datu hortan oinarrituta 29 gradu goitik dauden balioetan alarma sortuaraziko dugu. Eta temperatura 29 gradutatik jeisten denean alarma ura bera desagertarazi. Gogoratu alarma 20-30 gradu arteko balio zikliko bat dela. Zerra horri baten itxurako balio bat. Eta guk 29 gradutan alarma saltatu araziko dugu. Arkitekturari begiratu ezkero, orain arteko arkitektura antzekoa daukagu. Datuak guk sortu eta Thingsboarren publikatzen ditugu. Eta Thingsboarretik web zerbitzaile baten bitartez dashboarda irudikatu eta ondoren mail zerbitzari baten bitartez mezuak bidali. Alarmak sortu ondoren noski. Xehetasunak aurrera xago. Alarmak sortzeko garaian erarik errazena device profileren bitartez egitea da. Alarmak sortzeko baldintza konfiguratu beharko dugu lehenengo eta alarma hori bera deusestatzeko edo garbitzeko baldintza konfiguratu beharko dugu ondoren. Beraz, hemen alarma sortu eta hemen alarma deusestatzeko baldintzak. Oazen hori nola egingo dugun ikustera. Oraingoz hauek dira Thingsboarren dauzkogun datuak. Gure kokapena, temperatura eta ezetasuna eta ikaslearen izena. Hemen gorriz dagoen temperatura honetan oinarrituko gara gure alarma osatzeko. 29 gradutatik gora berri, behintzat, alarma saltatu araziko dugu. Goazen, device profilera. Device profilean, guk daukagun default device profila aukeratu eta alarm rulesera joan. Han konfiguratzeko. Botoiari eman eta alarma erregla bat gehituko dugu. Kasu honetan, sua deituko diogu temperatura altuko alarma delako. Alarma kritiko bat izan dadile esango diogu eta goazen alarma aktibatzeko baldintza konfiguratzen. Baldintza konfiguratzeko garaian ze datutan oinarretuko garen esango diogu lehenengo. Time series datutan temperatura aukeratuko dugu guk oinarrizko datu iturri bezala. Datu numerikoa izan da, orain aktibazio baldintza ezarriko diogu beti ere temperatura honetan oinarrituta. Greater than 29. Beraz, temperatura 29 baino handiagoa denean, alarma aktibatu egingo da. Ados, save. Eta noiz desaktibatuko da? Add clear condition. Kasu honetan, beraz, key filterra berdina da, time serietan oinarritutako temperatura datua. Eta datu numeriko dago. Eta baldintza less than 29. 29 baino gutxiago denean, alarma desagertu egingo delako. Save. Honek apply changes eman da gero gure alarmaren laburpen bat eskainiko digu. Aktibazio baldintza, temperatura greater than 29. Desaktibazio edo garbiketa baldintza, temperatura less than 29. Odos, konfiguratua dugu gure alarma. Behin alarma konfiguratu dugunean, alarma hori biztaratzeko
alarm widget. Paketean alarm table izeneko widgeta erabiliko dugu. Base. Dashboardean, gure dashboarda iriki, eta hasteko toki pixkat ingo dugu, hemen beste widgetik ez da sartzen da. Bestela. Beraz, mentxe jarriko dugu gure alarma taula. Add new widget, eta teoriak iztizioen bezala alarm widgeteko alarm table widgeta aukeratuko du. Hemen propagatutako alarmak aukeratu, eta alarm source atalean aliasa ondo jarri behar dugu. Aitor Aspiros aliasa zuen device. Alarmaren datu asko biztaratuko dizkigu eta batzuk kendu ingo ditugu. Lehenengo ze ordutan izan danak alarma hori bai interesgarria da eta utziko du. Zeinek sortu duen device bakarra da gau Aitor Aspiros, beraz seguru horrek sortuko ditula alarma guztiak kenduko. Ze alarma larritasun duen, gutanak severity larritasun altuenekoa jarri ditugu, beraz kenduko ditugu. Eta ikusiko den gauza bakarra da, ze ordutan sortu dan, ze tipotako alarma dan, izena, eta nola daun alarma. Beraz, guazen, gure alarma taula, biztaratzera, ondartza ikustea gustatzen zait, eta hemen ikuste zuen. Momentu enten 20 gradu, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 30. Eta beste alarma bat, oantxe sortu zaigu. Vale? Cleared analog alarma garbitua izan da, dagoeneko zestakau alarma, baina ez gera enteratu. Eta honi eman ezkeo, acknowledge. Konturatu garela, esango diogu, eta badakigula alarmari buruz. Ados? Detaileak ikusi ditzakegu alarmanak, noiz hasi dan alarma, noiz bukatu dan, noiz konturatu garen eta alarmataz konturatu garela esan diogun, ados? Eta zein dan oraingo alarmaren egoera. Alarma deusestatua dago, eta gu gainera konturatu gara alarma sortu dela. Vale, azkeneko alarma guztiaz konturatu garela esango dio. Hau, langileak egin dezake makinan, eta mantenukoa konturatuko da, langilea alarmataz konturatu dela. Ados, goazen orain alarmak saltatzen duen bakoitzean, mezu bat nola sortu dezakegun ikustera. Hortako, hemen fialtzeko rule changean alarm handler izeneko kate bat sortu beharko du. Hemen goian rule changean rule change kate nagusia aurkituko du. Bai, kate horretan rule chain berri bat sortu beharko du. Baina, oain gozestakoagu zenekin lotu. Beraz, rule chainea etorri eta kate berri bat sortuko du. Alarma kudeatuko duen katea. Eta debug modua aplikatuko dugu. Ados, oain rule changean esango dioguna, erkatu, izango da alarm handlerarekin
lotzeko oraintxe sortu berri dugun nodoa. Ados? Hemen root rule chainean, erroko katean, telemetria eta alarma eta ThingsBoardeko datu guztiak joaten dira. Orduan, datu horietatik interesatzen zaizkigunak bakarrik, alegia alarmak, alarma katera bialduko ditugu. Beraz, hemen alarm created eta alarm updated. Alarma sortutakoak eta egoera saldatukoetako alarmak bidaliko ditut, mezu horiek, alarm handler katera. Eta orain, hori, adostu ondoren, alarm handler katea konfiguratuko dut. Lehenengo, hemen beraz, alarmak sortzen direnean mezuak etorriko dira. Eta orduan, email bat sortuko dut horrekin. Suba emaila. Emailaren bidaltzailea infotexmail izango da. Eta zeni bialduko diogu, bakasu hontan, nire buruari bialduko dizkiot. Hemen bidaltzailean nire burua ere jarri nezake, bai? Beraz, nik nire buruari emaila bialduko diot alarma dagoen bakoitzean. Alos, hemen alarmaren subjecta, mezuaren subjecta idatzeko dugu. Beraz, deviceak, Aitor Aspiros deviceak, temperatura altua, alarma sortu du. Hau, mezuaren izenburua izango da. Eta mezuaren mezuan devicearen izena joango da hemen, beraz, Aitor Aspiros. Deviceak momentuko temperaturaren balioa hemen jarriko du, gradutako temperatura dauka. Deitu mantenuko langileari. Hau izango da, guri iritsiko zaigun mezua. Beraz, alarma daukagun bakoitzean, itxura hortako mezu bat sortuko du. Eta orain, azkenik, mezu hori bidali egingo dugu, send mail. Emaila bidali. Googleeko kontuak ibiltzen ditugunean, beti SMTP settings aktibatuko du. Debug moda aztu zaigu, horrekoan. Eta noiz bialduko dugu emaila success daukagunean. Emaila sortu dugula bermatzen duenean. Honek email bat bialduko digu iristetzaigun mezua daukagun bakoitzean. Eventoetan, debugean ikasiko dugu, oantxe bertan, 23:44 sarreran alarma sartu zaigu eta emaila sortu du eta emaila success bialdu egin digu, zein mailera. Vale? Honek emaila sortu du eta honek emaila sortu. Beraz, honea emailak iristen nahi dira, zein mailera. Eta hemen, eventoetan, mezuaren sarreran, emaila bialtzeko agindua etortzen da, beraz, emaila eginda etortzen da, baina emailik ez da kanpoa irteten. Hau ThingsBoarden emailak bialtzeko forma bada, baina ThingsBoard demok ez du
emailak bialtzerik onartzen. Beraz, alarmekin emailak bialdu nahi baldin baditugu, Zizboar gure ikastetxean instalatu beharko da. Eta hau, urrungo atalean. Ados, beraz, Zizboarra ireki, eta gaurko ariketarekin, gaurko ariketari bukaera emango diogu. Eskerrik asko, agur bat.